Ikerketa gero eta beharrezkoagoa da 21. Mendeko gizarteetako arazo gero eta konplexuagoei irtenbidea aurkitzeko. Horretaz jabeturik, Nafarroako Unibertsitate Publikoak bere ikerketa egitura indartu du. Eta gaur egun, 100 talde ditu, eta bertan 1100 ikertzaileek lan egiten dute. Azken urteotan ikertzaile gazteen talentua erakarri du, eta atzerrian hainbat urte prestakuntzari eta ikerketari eman ondoren, erakunde akademiko honetara itzultzea eta bertan sartzea erabaki dute. Estibaliz Larraintzar Estatu Batuetako Kaliforniako Davis Unibertsitatetik itzuli da doktoratu ondoko ikerketa egin ondoren. Nekazaritza ingeniari honek, leguminosoetan nitrogenoa finkatzeko erregulazioan esku hartzen duten faktoreak aztertzen ditu. Nafarroako gobernuaren finantziazioa lortu berri dut, 3 urteko iraupena duen proiektu baterako. Batez ere nitrogenoa finkatzeko landare bakterio, hau da, lekadun eta errizobioen arteko sinbiosiaren hasiera erregulatzen duten mekanismoak aztertu nahi ditu. Nitrogeno iturri bat lortzeko modu bat da. Oinarrizko ikerketa da, eta oinarri zientifiko sendoa eta funtsezkoa eskaintzen du zientzian aurrera egiteko. Proiektuak ulerraraziko du nola bakterio bat, hasiera batean patogenotzat har daitekeena, sustraietara iristen den eta landareak garatzeko behar duen nitrogenoa lortzeko mekanismoak aktibatzen dituen. Hori da azken helburua, ongarri nitrogenatuaren inpaktua murriztea. Nekazaritza ez dadila egon hainbeste nitrogeno sintetikoaren mende, eta nitrogenoa sartzeko modu hori bultzatzea. Ingurumenaren ikuspegitik, askoz ere errespetuzkoagoa baita. Errizobioak finkatzeko gaitasuna berezkoa du lekadunen familiak, baina etorkizunean beste espezie batzuetara transferitzea lortu nahi da. Horretarako beharrezkoa da landareak maila molekularrean ezagutzea, eta nitrogenoaren finkapenari eragiten dien egoera desberdinen aurrean duten erantzun globala ezagutzea, adibidez, lehortearen aurrean. Cuando estudias fisiología ves la respuesta global. Fisiologia aztertzen duzunean erantzun globala ikusten dugu landare mailan, baina benetan harrigarria iruditzen zait begi hutsez ikusten dugun efektu baten atzean arduraduna gene bat izan daitekeela, proteina bat. Lantzen ari naizena landare hormona batek, etilenoak, nola erregulatzen duen interakzio simbiotiko hori. Etilenoa nekazaritzan erabiltzen da uzta ondoren fruituak heltzeko. Landareetan hormona horrek bakterioekin sinbiosia blokeatzen du eta defentsa erantzunak aktibatzen ditu. Hala ere, hasierako etapetan sinbiosiak berak aktibatzen du inhibitzaile hori. Mekanismo horien zergatia eta modua dira Estibaliz Larraintzarren ikerketaren ardatzak. Landareen funtzionamendu mekanismoak dira baita ere Ismael Pellejeroren ikerketa proiektuaren oinarria. Ingeniaritza kimikoko doktore hau landareek CO2a elikagai bihurtzeko duten gaitasuna imitatzen saiatzen ari da eta CO2aren fotosintesi artifizialaren bidez energia garbia lortzeko proiektu bat jarri du abian. CO2a da berotegi efektuko gas nagusietako bat. Atmosferan gehiegi egoteak klima aldaketa eragiten du. Karbono gutxiko teknologiak garatzea da Europan ikerketa askoren helburu nagusia. Ismael Pellejero lotugabeko ikertzaile gazteak
atmosferan dagoen CO2a murriztu eta energia garbi bihurtu nahi du. La vía principal sería en un proceso productivo cerrado. Bide nagusia izango litzateke ekoizpen prozesu itxi batean erregai fosil bat erre eta isurtzen den CO2a harrapatzea. Eta fotosintesi artifizialeko gure ekoizpen prozesuaren bidez, CO2 hori berriro erregai bihurtzea. Kasu honetan, erregai berriztagarria izango litzateke. Zikloaren amaieran, karbonoa zero izango bailitzake. Al final, el ciclo entero de carbono sería cero. Prozesuak landareen fotosintesia imitatzen du, eta material artifizialak erabiltzen ditu landareen hostoen egiturak kopiatzen dituen diseinu biomimetiko bat egiteko. Lehenik eta behin, 3D teknologiaren bidez, egitura edo erreaktore horiek egiten dituzte, oxido erdi eroaleak erabiliz. Horiek jasoko dute eguzki argia, hau da, fotosintesiaren energia iturria. Erreaktoreetan material porotsuak jartzen dira CO2a atzemateko, eta azkenik nanopartikula metalikoak bilatzen diren erreakzio kimikoak katalizatzeko. Las hojas de las plantas al final se landaren hostoak forma eta tamainaz duten eguzki argiaren aukerari egokitzen zaizkio. Nosotros lo que hacemos con este diseño de canales, kanalen diseinua eta diseinu mikrometrikoa erabiltzen dugu gure materialek eguzki argi egokia jaso dezaten. Reciban la luz solar adecuada. El objetivo final del proyecto. Proiektuaren azken helburua gaur egungo panel fotovoltaikoen antzeko panel fotokatalitiko bat garatzea da. Fotovoltaikos actuales en el cual por un lado panel horretan batetik CO2 korronte bat sartuko da eta bestetik erregai berriztagarri bat aterako da, hala nola metanoa edo metanola. O metano. Ikerketaren funtsesko zati bat da material egokiak aurkitzea konbertsio hori ahalik eta eraginkorrena izan dadin. Por un lado, estamos trabajando en desarrollar nuevas. Alde batetik, lanean ari gara erreakzionatzaileen CO2, hidrogenoa edo uraren elkar eragina sustatuko duten nanopartikula magnetiko berria garatzeko. Eta beste alde batetik, fotokatalizatzaileak, eguzki energia espektro zabal batean atzeman dezaketenak. Eta horrela, ekarpen handia, energia handia emango diotenak sistemari, erreakzioak gertatzeko. Energia al sistema y que puedas llevar a cabo las reacciones. Proiektua hasierako fasean dago eta ikertzaile asko ari dira lanean fotosintesi artifizialerako material berriak garatzen. Proiektu honetan parte hartzen duen taldeak espero du 3 urte barru lortuko dutela fotokatalizatzaile bat beharradina aktiboa, CO2a 110 inguru bihurtzeko gai izango dena jarraian. Albert Einsteinek esan zuen irudimena ezagutza baino garrantzitsuagoa dela. Ezagutza mugatua da, irudimenak mundua inguratzen du. Hain zuzen ere, irudimenari esker ireki dira ate asko zientziaren eta ikerketaren munduan. Eta duela urte batzuk utopikoak izan zitezkeen munduetan barneratzeko aukera eman digu. Hala nola, errealitate virtualean. Mundu urrun eta irudimenezkoetan murgiltzea errealitate virtualak eskaintzen dizkigun aukeretako batzuk dira. Baina oraingoz mundu horietan sartzen diren pertsonengana iristen diren sentsazioak ikusmena eta entzumena besterik ez dira. Zerbait ukitu behar denean eskuak irudia zeharkatzen du, errealitate sentsazio hori apurtuz eta murgilketa galduz. Baina egoera hori azkenekotan egon daiteke. Arrosadiako kampuseko arteen eraikinean, Asier Mazo ingeniari informatikoa buru duen ikertzaile taldea ari da lanean,
eta Europako Batasunak finantzatutako Touchless nazioarteko proiektuan parte hartzen du. Proiektu honen helburua gailu berriak sortzea da, urrunetik ukimen sentsazioak eragiteko gai direnak inolako aparaturik erabili gabe. Teknologia honekin objektu virtual bat ukitu behar duzunean, zuk ezer eraman gabe, ukimen sentsazioak sort daitezke. Baina guk uste dugu horrek urrunago joan behar duela. Errealitate virtualerako izan daiteke, eta etorkizunean betaurrekorik beharrez duzun displeiak egongo dira, irudeko objektuak zuzenean espazioaren erdian ikusteko. Ukipen sentsazioak transmititzen dituen aparaturik ezean, sentsazio horiek airearen bidez transmitituko dira. Eta sistema bat kontrolatzen den sentsazioa edo gertutasuna eragingo du. Proiektuaren garapena bi zatitan bereizten da. Está la parte técnica de qué dispositivo que zati teknikoa dago, zer gailu, zer fenomeno fisiko, elektrizitatea edo dena delakoa, ukipen sentsazioa sortzen duena. Eta gero, non eragin eta zer intentsitaterekin. Horretarako adimen artifiziala erabili nahi dugu. Adimen artifiziala, zu nola sentitzen zaren automateko gai dena eta hortik abiatuta, zer ukipen sentsazio sortu erabakiko duena. Lortu nahi den efektua lortzeko, alderdi teknikoan ikertzaile taldeak dagoeneko menderatuta dauden zenbait teknologia erabiltzen ditu. Hala nola, ultrasoinu fokalizatuak edo piloerekzio elektrostatikoa, hau da, ileak puntan jartzea edo norabidea patroi desberdinekin kontrolatzea, hainbat sentsazio simulatzeko, hala nola, sustoa edo lastanak. Adimen artifizialaren zatiko erronka, kontakturik gabeko biosentsoreetatik abiatuta emozioak eta sentsazioak sortzea da, eta horretarako eredu neurokognitibo berriak beharko dira. Proiektua hastapenetan dagoen arren, haren aplikazioen proiektzioa askotarikoa da. Tenemos varios campos en mente, pues por ejemplo, zenbait eremu ditugu buruan, hala nola telekonferentziak, irude objektuen diseinua eta aurkezpen interaktiboak, hezkuntzarako ere bai. Erradiazio infragorria edo aireko uhilengida duten pultsu elektromagnetikoak arakatzea izango litzateke ikertzaile talde horri nahi dituzten emaitzak lortzen lagunduko lioketen teknologietako batzuk. Nafarroako Unibertsitate Publikoan lan egiten duen beste ikertzaile gazte bat da Iñigo Liberal. Nanofotonikako eta optika kuantikoko oinarrizko ikerketa proiektu batean murgildu da. Estatu Batuetako Pensilvaniako Unibertsitatean doktoratu ondoren, Ramonika Jal ikertzailea da Nafarroako Unibertsitate Publikoko Smart Cities Institutuan. Nanofotonika sistema nanoegituratuen propietate optikoak eta materiaren eta argiaren arteko elkarreraginak eskala nanometrikoan aztertzen dituen zientzia da. Baita argi uinak prozesatzen dituen material nanoegituratuaren fabrikazioa ere. Eskala nanometrikoko materialen propietateak eta eskala arruntekoenak guztiz desberdinak dira. Argiak eta materialek elkarri nola eragiten dioten jakiteko mende bateko ikerketa dagoen arren, oraindik ez dakigu dena. Ikertzeko asko dago. Gure proiektu zehatzean muturreko materialak erabiltzen ditugu optika, kuantiko eta nanofotonikako teknologietarako. Kontua da materialek eragina dutela argiaren portaeran. Argia konprimitu edo zabaldu dezakete. Argia pixka bat gehiago kontzentratzeaz gain edo beste modu batera errefraktatzeaz gain, guztiz desberdinak diren fenomenoak ikus ditzakezu. Muturreko material horien bilaketa gela zurian egiten da.
Bertan, argiarekiko interakzio interesgarria izan dezaketen nanoegiturak ekoizten dituzte. Errefrakzio indizea zerotik oso gertu duen material handi bat izan nahi dugu. Adibidez, silizio karburoa erabiltzen dugu igorle termikoen aplikazioetarako. Infragorri termikoaren aurrean bilatzen dugun erantzuna duelako. Baina orain oinarrizko ikerketa asko egiten da, jakiteko nola lortu propietate horiek dituzten materialak, baina kalitate hobekoak. Orain arte egindako probak, etorkizunean etor daitekeenaren astapenak baino ez dira. Aplikazio asko ditu. Adibidez, ni beti harritzen hauen gauza bada nola fotoiz-fotoi argia kontrolatzeko gai izatean, lortu dezakegula komunikatzea beste inork entzuten ez gaituen bermearekin. Inigo Liberalek 5 urtez garatuko du bere proiektua eta bidean ezaugarri benetan bitxiak dituen argia aurkitu nahi luke.